jarriko du? Eta behin, Martino zegoen labean etortzen ziren baino zuzite, egun osoa ematen zuten lanean. Bakarrik ateratzen ziren lo egiten. Eta lan egiten zuten asko. Eta batzuk lan egiten zuten fabrikaren barruan, eta beste batzuk joaten ziren fabrika kanpotik, hor erortzen zen materiala bat, katza eta horrela gozaz jasotzen. Egiten ziren eskarabia. Eta eskarabia. Hau da eskarabia. Bai, horako materiala jasotzen zuten. Eta horako baten hor zeudela, eta bat ez zuzen betuko zen, lanean zegoen eta behiratu zen lehiatia batetik eta ikusten Martino ikusten felizan. Eta pentsatu zuen, bai, eta